Iepa lagunok eta ongi etorri gamerantziako irugarren saiora. Pasaden astean estreinatu genuen denboraldia eta dagoeneko ondo dakizuen bezala, aste honetako berriekin hasiko gera. Goazen ba! Azken aldian beta hitzak bere esanahia galdu du, eta proba tekniko egiteko bertsioa izatetik marketing tresnara pasada. Baina utz dezagun debate alde batera eta komenta dezagun besterik gabe, aste honetan bi beta interesgarri ditugula. Lehenik eta behin FIFA 16 EA Sportsen, futbol simuladore ezaguna, dugu orain eskuragarri behintzat PlayStation plataformetan bai lau eta bai iru. Eta beste batetik, Star Wars Battlefront. DICE enpresaren joko erraldoia, orain proba bezala, nivel pare bat besterik ez dituena, baina beti dago ondo erosi aurretik, behintzat jokoa nolakoa den ezagutzea. Microsoftek mugimendu interesgarria egin du orain Xbox One kontsolarekin. Kinect alde batera utzi du betiko, eta orain SSD disko bat dakar ohiko disko gogorraren ordez. Honek esan nahi du askoz ere azkarra izango dela, baina ez dakigua diskoaren abiadura aldaketa honek gero jokoetan errendimendu aldaketa bat izango duen. Itxoin beharko du gau ikusteko eta ea behingoagatik jartzen den PlayStation 4aren maila berdinean alderdi teknikoari dagokionez behintzat. Sonyren aldetik berriak txikiagoak dira. PlayStation 4aren sistema eragilea eguneratu egin du eta orain Twitchez gain YouTube Gaming zerbitzuan ere streameatzeko aukera izango dugu jolasten dugun bitartean. Berri honak niretzat, aurtengo nire joko gogokoenetako bat Batman Arkham Knight izan delako. Eta dakizuen bezala PC-ko bertsioa egoera oso tamalgarrian aterazelako, baina orain Rocksteadyk jokoa azkenean eguneratu egin duelako. Eguneraketa hau 700 mega ingurukoa zela ikusita, pentsatu nuen ez zuela inondik inora ere zer konponduko, baina hainbat ordu probatu ondoren, esan beharra daukat, hobekuntza handia egin duela jokoak. 30 frameko muga hori kendu egin dute eta gainera rendimendua eta hainbat akats konpondu dituzte eta orain erraz gozatu daiteke. Oraindik lana ez dago guztiz bukatuta, baina datozen asteetan joango dira eguneratzen oraindik gehiago jokoa akats hauek guztiz zuzentzeko. Warnerren berriekin jarraituz PlayStation 3 eta Xbox 360ko Mortal Kombat isa borroka jokoaren bertsioa bertan bera geratu da. Duela desente jakin genuen hau atzeratu egingo zela, baina orain bertan bera utzi dute betirako eta ez da inoiz kaleratuko aurreko belaunaldiko kontsoletarako bertsioa. Dena den, badira berri honak ere Mortal Kombat isaren jokalarientzat, datorren urtean zehar hainbat pertsonaia berri kaleratuko dituztela, esan baitu Warnerrek duela gutxi. Ziurrenik pertsonaia hauek DLC moduan iritsiko dira, eta orain DLC-ak aipatzen ditugula, Call of Duty Advanced Warfare jokoak egun hauetan jaso du bere azken DLC-a, Reckoning deiturikoa. Jolastu alduzu edagoeneko, ziur naiz aipatxek ekarriko digula gameplayren bat gamerontxira. Eguzkitako eta horrekoak, Challenge. Aste honetako kaleratze garrantzitsuena dena den Mario Maker izan da. Wii U-rako joko honek Super Marioko gure nibelak egiteko aukera emango digu eta 45 € ingurutan kaleratua. Zer iruditzen zaizue? Ez alda mugimendu apur bat nagia Nintendoren aldetik? Egia da aste honetan ez dugula berri handirik izan eta beraz pasa gaitezen zuzenean hurrengo atalera gure indie jokoaren analisira. Astero bezala, indi joko baten analisia egingo dugu gaurkoan ere. Atalau, indi totemek eskainia da. Indi jokoi merezi duten garrantzia emateko sorturiko plataforma digital euskalduna. Momentu honetan, giveaway bat egiten ari gara gure Steam taldean, eta beraz, batu zaitezte talde horretara, besterik gabe indi toten bilatu Steameko komunitatean, eta Overture zozketan hartuko duzu de parte. Oraingoan, Evoland jokoari buruz jardungo dugu. Evoland, azken finean, bidaia bada. Bidaia bat, bideojokoen historian zehar. Abentura hau retro munduan hasiko da, bai mekanika eta bai grafikoi dagokionez, eta pixkanaka eraldatzen joango da. Jokoan aurrera egin ahala, bide itxurako joko txuribeltzeetatik, kolore dunetara pasako gara, gero spriteako betzen joango dira, irude pertsonaiak agertuko dira, eta bar, eta mekanikak ere aldatzen joango dira. Hasierako borroka simplea, txandakako borroka bilakatuko da esate baterako. Bidaia osoa erreferentziaz beteta dago. RPG bada funtsean eta hortaz, genero berdineko beste hainbat jokori erreferentzia egiten die. Pokemon, Final Fantasy, Zelda eta beste hainbat. Joko hauen zalea bazara ziur gustatuko zaizula Evoland. Oroar bideojokoak atsegin badituzu paseo polita da Evoland hauen historian zehar. Eta oso gomendagarria zuretzat. Baina retro jokoen zalea bazara gomendio bat baino gehiago, agindu bat izan beharko luke Evolandera joalasteak. Erreferentzia guztiak oso onak dira, eta jokoa oroar oso interesgarria da, beraz, guztiz gomendatuko nizuek ezuei. Duela gutxi kaleratu da Evoland 2, joko honen bigarren atal bat.
Egia esan, oraindik ez dugu probatzeko astirik izan, baina ziur noiz aterako dugula tarte bat beste bidaia baterako. Eta honekin bukatuko dugu aste honetako Gamer Amtsia Telebista. Gogoratu like emateaz gustatu bazaizue, idatzi zuen ideia, proposamen, gomendioak, iritziak, iruzkinetan, eta partekatu zuen lagunekin. Eskerrik asko menegoteagatik, eta datorren astean ikusiko dugu elkar berriro. Zazpi egun barru arte, lagunak!